Gasteizko udalak ez du euskara aurrekontu. Duela bihazte, Euskara Udal Kontseiluan partaide izan ginen Euskalgintzako agenteok, galdetu genuen ea zergatik zeuden hitzarmen guztiak eta diru laguntza deialdiak geldirik sinatu gabe. Eta kreditu fitxa euskara zinegotzeko honek erantzun argirik ez zegoen. Nabarmen geratu zen bakarra izan zen euskarak ez duela aurrekonturik oraindik Gasteizen. Aurkeztu zutenak ez duela balio eta dena zintzilik dagoela. Gure zalantza da Gasteizko udalak badote duen hizkuntza politikarik. Eta ondorioz, salatu nahi duguna da lehenengo eta behin informazio falta eta hutsaren horrengo bagina bezala sentitu gara. Azken udal kontseiluan ikusten duenaren arabera, horrengo gobernu taldea, etorri berriak dira, agintera eta oso errespetu ezagutzen eta interes gutxia dela zen dute euskararekiko eta euskararen alde lanean urteak dara pasatu euskararekiko. Begibiztako da, Gasteizko Euskalgintza azken urteetan udalarekin lankidetzan aritu dela. Behartzuna baina asko gutxiago pasua du ere, eta era berean euskararen aldeko dinamika eraginkorrak piztu ditugula. Hirian, gure aldetik kuantifikatu ezina dela jarrita. Ilusioa, baliabideak, denbora eta indarrak. Interes orokorreko proiektuak aurrera ateratzen. Zenbait gauza aurrera ateratzea oso merkatera zain udalari, eta nabarmentzen dugu Gasteizen euskarak aurrera pasuak eman baditu, Euskal Zaluk eta Euskalgintzako eragileo urterik urte izan dugu jarrera eta konpromisagatik izan dela. Euskaraz bizian izateko dinamikak egunez egun geratu ditugula. Baina kontua garbi, Gasteizko udal gobernuek orain arte euskarari eskaini dioten aurrekontuaren egunikoa, baina honeko 0,25 inguru izan da gailenez. Ez da heltzen ez eguneko 0,7 ez da are gutxiago kontseiluak planteatzen duen eguneko 2 ere. Eta eguneko 0,25 hori maldan bera etortzeko arriskua da. Udalak euskararekiko konpromiso batzuk hartuak ditu azken urteotan. Baita udal talde honek ere. Euskara biziberritzeko planean jasota daude eta alderdi guztien kontsentsua egon da. Hori goizetik aurrera, zakarretara botatzeko prest dagoen galdetu nahi dugu udal gobernua. Kezkatuta gaude oso, izan ere orain euskara airean dago. Behar da, euskara nosetuka izan zuelako alkateak. Bitrina batean sartu nahi duten Iban Museoan edo galdetu nahi dugu ere udalari inorkikutu ez duzan. Ekainean gaude, urterbian pasa da, gaztu egin dugu eta dena dago. Diru laguntza eta hitzarmen guztiak geldituta daude euskara zerbitzuan. Zeren zain, hori ez dago. Ezin dugu onartu, hartutako konpromisoak bertan bera guztia gure batetik bestera. Ondorio ekonomikoak oso larriak izango lirateke. Eta euskararen alde lanean ari garen pertsona eta elkarteok ez dugu zertan egoera hauek pairatu. Ez gaude, segurtasun eta errespetu falta hau onartzeko prest. Aurrekontu bat aurkezteko deia egiten dugu udal gobernuari. Araudiaren segituz eta horren berri eman dezan, ekainaren 6an, Ezoiko Euskara Sektore Kontseiluak konbokatu dugu kideen gehiengoak hala eskatuta. Bihar arratsaldeko 5:00. Deia egiten diogu udal taldeari, bertan bere euskararekiko jarrera eta aurrekontua argitu ditzan. Eta era berean, hedabidei ere bertan egotea deitzen zaituztego, edo gonbidatzen zaituztego. Gogorarazi nahi genuke Euskara Sektore Kontseiluko barne araudian jasotzen dela aurrekontuak bertan aurkeztu eta eztabaidatuko direla. Eta hori segitzen nahi dugu. Udalaren jarrera orain arte bezalako baldin bada, Euskara Sektore Kontseiluri bertan bera utziko dugu argi hau sinatzen dugun elkartea. Eta elkartea gara Euskal Herrian euskaraz, geu, bertsozale elkartea, euskaran, bai euskarari, Ik euskaltegia, Udalek euskaltegia, Hegoalde euskaltegia, Zazpigaren Araba auzo elkartea eta AEK. Eta alderareteko baldin badago zuen. Hemen ez du ezaten, baina Euskara Sektore Kontseiluak biara 5:00 Simuntze gogoak. Ordua ez dago zehaztu. Eskaeran ez genuen zehaztu, baina biharko eskatu dugu. Osteara bertan egin genuen eskaera. Eta, kuriositate gisa nahi duzuen, badago eskaeraren... Eta hori ikusiko du, udala zinegotzia eta irabatzen diren, eta